Gauza da ni Italia jun behar nintzala, Erasmusea duela 2 urte. Eta nire izan zaten, gaztelera izan zaten, ni joala hilabetea zala septiembre, bale? Ordu nik ulertu nun, bale, atope, eta nik nire guraso izan nien, nire lagunei izan nien, eta nik lanean ebai esan nun. Bai. Bale? Banoa. Bai, bani joa, eta fetxa esan nun. Orduan, dena antolatu zen, alde hortatikan, lanen berez beste aste bat imar nun, eta esan zieten lanen ez. Ez dezu inbarrik, zeba joni bazu, no pasa nada. Gero lagunekin kuadria egunen ebaita, markatu ez despeideitako Erasmusekoa lehenago inzuten ni jun behar nintzalako, urrengo asten, eta nire familiak ez ditun oporrak hartu, zeba, esan ondo kalkulatzen, aste bat gatzezan nikuteko, eta nire amagaitu zuten, eman baituzu maindirek? Orduan nik esan nio, ba ez dakit, galduko dut nire pixukideai, aber maindirek eman goitun behar. Egaitu nizkion eman bartzizun, eta behar nahi esan ziten, bueno, aber maindirek, guendikan, zakit, ez dut planteatu, zeba izan esaten oit, bueno, nila maleta iniziten, zeba ja jun behar dut, eta esatit, bueno, como que ja. Guendikan, hilabeta gatza. Zer? Orduan, nire esan, nola, barkatu? Eta esan ziten, iraien goaz. Ni septiembre, tradukzio inun euskeraz, eta abuzua, tradukzio inun. Piskate baita mezu hoi da, ba, bueno, ba, norbaitek ikuste bait festa baten, eta esateo, argazia banetatea gaino pixka lotxa mateit, edo, pertsona hau, eske tio, makina, da esateko, ba, bueno, ba, ni, enaizela beste mundu bateko, eta esante gizajoa naizela. Hoi, nahi, esan orduan, dortza ez dut horri lasai.